Beste gai bat ere badugu, Ainitze Zumeta ere ekarriko baitugu kirol tartera Euskal Herriko jasotzaileen txapelketa irabazi du berriki. Is this the real life? Is this just fantasy? Egun hona tokatzea. Azkenen hona tokatu zen, ondo hili nintzen. Oso gusto. Mungian jokatu zen Euskal Herriko harri jasotzaileen txapelketan Ainitze Zumeta zarauztarrak ez zuen parekorik izan. 5.412 kilo terdi altxatzeko kapaz izan zen, bigarren gelditu zen Estefania Etxebestek baino 337 kilo terdi gehiago. Eta hori, naiz eta sentsazio honenekin iritsi ez saiora. Entrenamentu danetan, 2 minutukoakoen, lurrian bukatzen nuen, zilindroei buelta eman ezineko, nik gaizki ikusten etan. Batez ere, 75 kiloko zilindroarekin zegoen arduratuta Zumeta. Azkenen urte guztien azte bikuturetan zilindroi. 28 aldiz atxatu zuen ala ere zilindroa 3 minutuan. Diferentziak baina bolarekin etorri ziren. Harri danetan gehien disfrutatzetena. 30 altxaldi eta txapela etxera, 2024a ezin hobeto orobildu. Harri txikietan txapeldun, Uliako harriarekin lehia irabazi eta gainera errekorra ezarri. Eta Euskal Herriko txapela eraman zuen. Ez da marka makala harriak jasotzen orain 3 urte hasi zen kirolari batentzat. Ez. Nik uste kupoa bete dela. Lanean gogoz segitzeko asmoz eta gogoz, erronkarik ez zaio falta Zumetari. Saiatzia, oie pixkat superatzia, eta eskapau zeiten txapela ingudiana eramateten bai.